herri klasiko honetan, Euskadiko txapelketa irabazi duzu berriz ere, baina Nafarrak ezin dizuen ez irabazi, ez dakazu txapela eta maiota, baina bai etapa lasterketa garaipena. Nola junda, ze berriz ere ihesaldiakin irabazi duzu? Bai, joan dira batzuk Monte Calvon, pixkat aurreago, eta gero harrapatu diegu Monte Calvon, eta Monte Calvon eta gero joan gara JRG-ko bat eta ni, eta atzetik gero Ibañez eta Finisherreko bat harrapatu digute, eta gero Alartzia eta Telkomekoa, eta azken Monte Calvon pelotoia 30 segundan zegoen, eta erritmoa jarri dut, joan gara 4, eta gero azkeneto, hemen esprinean irabazi dut. Beti irakusten duzu, urtetik mugitzea, duela bere errendimendua. Bai, saiatu dut hor, bestela Monte Calvon, baina saiatu dut hor, suerte badagoen, eta azkenean... Zorionak. Eskerrik asko.